2018ko Ordiziako jaietako boxeo gaubela berezia izango da betiko. Bertako boxeolaririk izan gabe 11 urte igarostean herriko gazte batek debuta egin zuen Ordiziako beti alai frontoiean. Ander Bertziok borroka txukuna egin zuen, baina ezin izan zuen debuta garaipen batekin ospatu. Orain urrian Ordiziako punch boxing taldeak Aspanogiren alde antolatutako gaubela izango du urrengo helburua. Bertan beste ordiziar batek ere debuta egiteko aukera izango du. Este es el año número 66 y el objetivo es pues, la promoción del boxeo en la zona. Va a haber 6 combates amateurs y 2 combates profesionales. Bueno, esperemos que sean reñidos y que la gente quede satisfecha con lo que viene a ver. Eso es, no sabemos ni cuántos años fue el último y bueno, estamos muy ilusionados con ese combate. Pues por fin hay un chaval del pueblo que se decide a saltar al ring aquí. No tenemos un número, pero esperemos que venga bastante gente con el reclamo del boxeador del pueblo, pues a ver si viene bastante gente, pero bueno, la velada se ve bonita. Oso balioso hona entzatu. Zeratik, azkenian debuta zan, nerbiok eta aiden egon die, berakein burruka induna bere baino pisu gehiago zeuken, Anderrek asko gehiago azken aldin, eta pizkat igerri du, sobre todo lehenoko asaltuan, bestia oso gogorra da, ondo aguantatu dio, baina, karo, pisu gehiokin eta pizkat gehiago kostatzen da. Baina, bueno, ondo aguantatu dio, hasieran pizkat beltz ikusten hasi gea, baina, bueno, poliki junga ikusten, bigarren asaltotik dena jasotzen hasi dela, eta hirugarren asaltoan ja bastante parekatuta ibili dela biek. Orduan oso positiboa, ikusi duna oso positiboa, lehenoko buruka izateko oso positiboa. Pena izan da, ez duela irabazi, baina, bueno, gauzak holan azten diez. Orduan poliki ikusi deu klaru lan gehiago behar deula, eta aurreak jongo ga, poliki. Oin urriko ikuskizunea prestatzen hasiko gea, ja bertan gainean dauta. Nik uste lan txukuna bat, bi eta 3 asaltutan nindu. Gertatzen dena izan da, lehenoko asaltoan, bestea bera baino indartsuagoa izan da, atea da txesena bezala, bere bila. Bere estrategia zen, guk pizkat zautzen genuen bera, eta bagenekin zertea jongo zen. Orduan, pixu gehiago dokon batek eta sartzen dakinek, hemen ez datoz jolastea, hemen burruka datoz, hemen boxeoa praktikatzea datoz, gogor matea, ja, irabaztera edo galtzera. Orduan hemen tontakerik ez dau, hemen prestatuta zaude edo ez dut zertako balio. Ander oso ondo prestatutatea da, baina hori da gertatu dena. Besteak indarrek gehiago zauken, lehenoko asaltoa horri bili da dominatzen, baina gero poliki aguantatu du, golpeak eman dio, asko puntuatu ditu eta oso ondo ibili da. Lehenoko gauza urrengoko burruka daukagunean pixu berdinan egoten. Nik uste dut hori holan izango belitzela, besteak kontrarioak emandako golpeak ez zitula inbeste nabarituko. Baina beste aldetikan oso ondo ikusi den mutila. Bueno, alde eta baina bueno, azkenean debut baten nervioak asko izaten dira. Orduan gertatzen dena izaten da, herrian izan arren oso zaila da konzentratu dagotea. Bera oso konzentratu dagoen da, baina azkenean kriston jende marea zeukan gainen, eta hori nabaritu eten da. Orduan horrek bat nervioso gartzen du, pizkatxo bat. Gero esperientzia aurrera di joan enean, ja dominatzen gutezea. Baina mutilakin oso arro eta oso posik. Urrian beste belada bat ingo deu, hemen Ordizien, eta asmoa da, sarreren eta irabazi guztiek, asoziazio batei ematea, bale? Guk nahi duena da gure granotxoa apuntatu, ukabila jarriz, eta horren arabera lortuko deuna izango da laguntzea, bizkatxo bat. Gure puntatxo hori piniko deu, hori da gure nahi deuna.